Plazer eta emeia initzekin estudiorat itzuli da. 5 urtez beste lan batzuetan aritu ondoan, diska berri batekin heldu zauku Xabaltx, artista zuraidarra. Loreak askatu bere 7. diska, artifiziorik gabe lan txinple eta atsegina. Jaden bere formatuan, hirukote moduan, Jimmy Arrabit perkusioetan, Jean-Noël Lazalot eskusoinuan eta barroak egiten, eta nik gitarran, eta hiruak kantuz. Formula txiki bat, baina indarrez betea. Bere ibilbideko kantu ezagun batzu berbisitatu ditu Xabaltxek. Otsailaren 11an lan hau aurkeztuko du Irisarin eta sorpresa bat izanen da. Taulat itzultze unen ospatzeko, Ostatupsi kantuaren bideoklipa publikoarekin batera grabatuko dugu. Zuzenean, kantatzeat eta jostatzeat gomitatzen ditugu jendeak ospitalia gelarat Irisarirat. Deia zabaldua beraz, kontzertua urririk izanen da.